Eslariak etxera! Eslariak etxera! Ieslari eta deportaturik gabeko Euskal Herria. Nahi hori da, hemen elkartu gaituena. Elkarbizitza eta adiskidetza denen ahotan da, eta gauzak guk zera diogu. Elkarbizitza eta adiskidetzak marko sozial eta politiko egokia behar dute. Nola elkarrekin bizi, nola adiskidetu, errepresioa eta errepresioen ondorioak mantentzen diren bitartean, marko sozial eta politiko egoki horrek gauza asko beharko ditu. Guk hemen horietako bat aldarrikatzeko elkartu gara. Preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko markoa ezinbestekoa dela. Ieslari eta iesaren errealitatea ez da Euskal Herrian bertan gehiegi ezagutzen. Gure herrietan izenik gabeko silueta beltza izan da beti ieslariaren existentzia aldarrikatzeko modua. Ez da kasualitatea. Errepresioa eta torturatik ies egiteko behar izan da euskaldunak ieslari bihurtu dituen arrazoia. 70-80 ieslari inguru daude. Horietatik 14 deportazioan. Hori da gainditu beharreko errealitatea, ieslari eta deportaturik gabeko Euskal Herria eraikitzeko. Bada garaia. Lehen aizpeak zioen bezala, portu batetik atera ginen eta portura itzuli nahi dugu. Ez ditzagun utz Euskal Herria hainbeste maite duten ieslariak, urrun azken atxa ematera.